Kaixo denoi hementxe gaude beste inbelde artibain eta mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko gaur maiatzaren 10 da, eta hasi egingo gara. Urtza Alkorta ondarrutarrak gaur herria harresia egiteko deialdia egin du. Alkorta atxilotzeko aginduak duela 3 aste eman zuen epaileak eta herenegun ertzaintza haren etxera agertu zen. Espetxeratzeko agindua eskuartean zutela agertu ziren, baina Alkorta ez zegoen etxean. Aurreikuspenen arabera Alkorta gaur agertuko da Ondarroako Alamedan egingo den herri harresian. Epa, Urtza Alkorta naz, gaur egun, buskai kaptura naz, entzungo reinetzalako audientzixin aginduai 10 eguneko epin kartzela aurkestea. Atzo gabaz ertzainak etxea junzin, neu atxilotzea asmuaz, adibidi hori estatuk lengo eskemetan segi itxen dela, nik ikusitxe konponbide garaxe dala, estrategisa horreaz amatxu berdela desetxen dut. Bai xakun, 12 erdixetan Alamedan, herritxarrok eta lagunakin antxegon ganazela eta gertzea danon artin lortuko. Itzordua 12 erdietan dago jarrita Alamedan. Urtza Alkorta ondarrutarra antxegongo da herritarren babesagaz. Martitzen gauean joan ziren ertzainak Alkortaren bila, bere etxera eta gurasoenera, baina ez zuten aurkitu. Eta herenegun eguerdian be bila joan zitzaizkion, espetxeratzeko agindua eskuartean zutela, orduan be ez zuten aurkitu. Alkortak herri harresian parte hartzeko deia egin du, sare sozialen bitartez zabaldutako bideoagaz. Aurreikuspenen arabera, Alkorta gaur agertuko da Alamedara. Eta Ondarrako gure leire arrantzontzian marinelen arteko liskarra sortu zen astelenean eta ontzia Guardia Zibilen ontziagaz porturatu behar izan zen. Liskarraren ondorioz 4 marinel Ondarroako osasun etxera eroan zituen ertzaintzak. Astelehen goiza zen Ondarroako gure leire arrantzontzia Guardia Zibilen ontziagaz porturatu zenean. Informazio iturriek hitzari jakinera egin diotenez, marinelen artean liskarra sortu zen itsasoan zeudela. Marinelak labanagaz alkar mehatxatzen hasi zirenean, ontziko patroiak Guardia Zibilari deitu zien, eta haiek ontzia zegoen lekura gerturatu ziren. Guardia Zibilak porturatzeko agindua eman zion patroiari. Liskarrean 4 marinel zauritu eta osasun etxera eroan behar izan zituzten. Uztaietik aurrera Mutrikoko udalak kiroldegiak kudeatuko du. Gastuak gutxitzen aldera, azken urteetan kiroldegiak kudeatu duen kirolberri enpresa albo batera lagako du udalak. Orokorrean, kiroldegiak orain arteko zerbitzuan mantendu eta ordutegia zabalduko duela aurreratu dute udal ordezkariek. Orain artean kiroldegiaren kudeaketa eraman duen kirolberri enpresaren lanarekin gustora egon badira ere, gastua gutxitzea aldera, aurrerantzean udalak kudeatuko du. Aldaketa horrekin, aurten 16.000 euro aurreztuko direla aurreikusten du udalak. Kudeaketan aldaketak egin arren, udalak orain arteko eskaintza berari eusteko asmoa erakutsi du. Talleres Mekanikos Arakistain enpresako beharginek manifestazioa egingo dute bihar Markina Semenen. Herritarrei manifestazioan parte hartzeko eskatu diete langileek. Bien bitartean euren egoerak berdin jarretzen duela azaldu dute. Gaur kafeko arduradunekin batzartuko dira. Etxebarriko Talleres Mekanikos Arakistain enpresako beharginek egoera larrian jarraitzen dutela azaldu dute. Horren aurrean, manifestazioa egingo dute bihar Markina Semenen. Itzordua 12 erdietan jarri dute Arkuetan. Euskal Herria Bildu koalizioak babesa emon die langileei eta manifestaziora joateko deia egin du. Bestalde, langileek batzarrak egiten jarraitzen dute. Etxebarriko udalagaz be batzarrak egin dituzte, eta datorren astean ezoiko osoko bilkura egingo du udalak. Markina Semengo udalean be mozioa sartu dute. Bestetik, lan ikuskaritzan salaketa sartu dute. Langileek bizi duten egoeraren barri emondu Jon Iñaki Alkorta Lab sindikatuko ordezkariak. Prozesu honetan, beste 3 bat nobedade dauz eta hori komunikatzea gatoz, ez? Alde horretik Jaurlaritzan guk eskatuta, esan behar da guk eskatuta, ez enpresak eskatuta. Guk eskatuta Jaurlaritzan sartu dugu mediazioi bateko eskari bat. Orduan, Jaurlaritzak deitu oskun,
Da astelenin egon ginen Jaurlaritzan. Jaurlaritzan intentu zen, egoera zelan egoan jakitzi eta hor mediatzeko. Enpresak ez beren propuesta bat bera ere maira. Orduan gure presioiaz eta mediadorin paperaz, propuesta bat ata eraitzen enpresiai. Eta zan, nomina bat ordaindu, 4,5 zor da benin, nomina bat ordaindu, eta gero, grebidez konboka, klaro, hori dana baldintza dute grebidez konbokatiaz, nomina bat ordaindu, eta gero, pediduk urteten daben einin, barko diru rebertiuti soldatetan. Baina ikusten dagoena da, ipini daben plan industriala mai gainin, defizitari zude, 2008ko. Orduan, plan defizitario bateaz, zelan ikongo da nominak ordaintzen eta zorrak kitatzen, ezinezko da. Orduan, ezinezko da hori planteamentu onartzi. Horrez etxik erabaki dugu, gero mugagabien jarti. Etxeberriko alkatiaz be, ireitxe dakau bia bat batzar bat eduki dugu, eta esan dozku urgentzizko plenu datorren asti montako da bela, eta alkatin papera be, ibili dala hortik begire gauzak, bai ikusten da bela, arazo potolu dela, Etxeberri beste bera nahi galdu, lako enpresa bat, baina bera bezutzat ikusten salidaik, bai ikusten da belako berape, berak eitzun azterketan inguruan hortik egon dela galdetzen, eta bai, enpresik ez daukela dirurik. Horren dirurik baik, ez dagoen ulertzen da bai, dirurik baik zelanik ausartzen dan jenti enpresa montatea eta zirio hau langilikin montatziez. Gero bai, ikuskaritzan, lan ikuskaritzaz be, salaketa pare bat gauza hartute, ze greban egon da, temea, asidiz, albuko enpresako, grupoko enpresako, trenekako, temeako instalazio itxan sartzen eta biarra itxen, eta hori ezin eskude. Horren lan ikuskaritzan denu salaketa hori sartu dugu, hori be bideratu berdelako, ezileikelako greban dan enpresa baten instalazioik erabili beste biarra batzuk etxeko. Eta gero, azkarengoko hori ide, apur bat, kafeaz. Ja, kafeaz bilera bat zuzenin eskatu dugu, gure sindikatun zail sindikalan bidez, zen kafen be, labek, ordezkaritza indartzu daukou, eta orduan lortu dugu bilera bat baixakurako. Baixakun batukoa kafeko zuzendaritziaz, eta, langilin partetik proposamen batzuk egoakoz. Esaten, zelen plana biabli ez dela, baina kafek ze aportal da ben, amen, ze kliente igantizuna kaf da. Eta kaf be interesata da, urti 2013ko karteri daukena lotute temeaz, hori berai zerbitzen. Orduan hor, intentako konpliziade bat lortzi guzti honei urtenbide bat emoteko. Espada urtenbideik, enpresi bai azide esaten, lehenengo aldiz, enpresa hau konkursua erunbiko dela, itxien biko dela, eta gero, produktua zerrein, edo amenitzen dan biarra zerrein, igual alko balitz, beste soziedade bat sortu, hori eitzen azteko de zero, baina hau ja likida. Horren, klaro, likidazioi besta bardinen. Likidazioi beri ze diro, ze lan gehatzen dan, besti, horren prozesu nahiko komplikadun sartukoaz, baina, bintzat, momentu honetan, enpresin zukaldin barrungaz hori nahi gendun, zukaldin barrunoti benetan pasaten dan zukaldin, hor bagaz, eta harremanak ire idouz, bebai, klientikin eta horren gube kudeaketan parte zuzen hartuko hemendik aurrea, hartu berdizen erabakitxak hartzeko, txarreako edo neako, baina bintzat jakinde zer erabakitzen duen, eta ez esaten dozkunaz edo inposatzen dozkunaz konforma. Ondarrako Radixu irratia hasi da 16. zapatu azule ospatzeko motorrak berotzen. Jaiak urtetik urtera gero eta oihartzun handiagoa dauka, eta aurten barrikuntza eta guzti dator. Iaz Esne Beltzak egindako abestiarekin bideoklipa grabatuko dute herritarrek. Zapato Azulak bideoklipa edukiko du aurten. Iaz Esne Beltzak egindako abestia oinarritzat hartuz, aurten herritarrak iruditan erakutsiko dute zer den Zapato Azule. Bada grabaketan parte hartu nahi duenak, maiatzaren 25ean eguerdiko ordu batean, Ondarroako Zubizaharra, Molla eta Kofradiaren ingurura gerturatu beharko du. Maoizko edo arropa urdinekin joateko deia egin du antolatzaiek. Urtero lez, Euskal Herriko kamiseta, azoka eta mendi eta bizikleta martxa be egingo dira jai ospetsuan. Dina martxaren arira, Radixu irratiak deialdi berezia egin du furgoneta eta gidarien premia daukatelako. Izan be, furgoneta eta gidari barik martxa ezin izango da egin. Osagarriak mai gainean jarrita, Zapato Azule hasi da kale bazterrak hartzen. Eta asteburua ekimenez beteta dator oraingoan. Markina Seminien okela eguna ospatuko dute eta Ondarroan antxoa eguna.
Lekeitiarrak bez dira atzean geratuko eta Kontsixo Perrok ospatuko dute beste behin. Batean eta bestean jai giroak asteburua zipristinduko du. Antxo egunak 10.001 pintxo antxoaz beteko du Ondarroa bihar. Antxoabako garaiak atzean lagata, herritarrak jai giroan murgilduko dira. Ekimenak eguerdian hasi eta gauera arte luzatuko dira. Markina Xemeinen aldiz, okela eguna ospatuko dute. Azokagaz eta urteroko erakustaldiekin, nekazaritzaren alorra bultzatzea izango da urtengo helburua. Eta Lekeitiok Kontsixo Perrok egingo du. Herriko musika taldeak protagonista direla. Bada Ondarroan Markina Xemeinen eta Lekeition ez dago aspertzerik. Gaurko sausi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko 1980 urtean Lekeition ataratako argazkien bideo bat eskainiko dizuegu. Ondoren betiko modura zorion agurrei egingo diegu tartea. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzuen Hitzaren papereko edizioan eta webgunean behin informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik ondo izan eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera. Aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera.
Zerako zorionak, belarritik tiratzean zorionak damu